barkatu, non dagoen, hemen dago. Whoops, hori da. Okay, guys, hori da. Barkatu, teknologia pixkata TikToken ekin. Okay, Borja, zer moduz barkatu, Lasai. Zer Ondo, moduz. Ondo, etxera iritsi berri, así que justo iritsi naiz. No, mia esker. Nire lagun hemen TikToken Telmo du izena. Asko gustatzen zait zure, nola esaten da recomendaciones de canciones eskaerak? Eskaerak ez, recomendaciones dira, ez diteterak orain, gomendioak. Gomendioak, bai. Beti gomendatzen dit musika ona. Adibidez, gomendatu dit itoiz, eta orain asko gustatzen zait. Ta gero beste egun nor gehiago. Ez dut gogoratzen. Baina zuen ere bai, esan dit, asko, tienes que escuchar, bueno, entzun behar duzu Marte Lasarte. Talde oso dira. Eta orduan, lehen aldiz entzun bera musika nire TikToken, nire zuzeneko, eta gero zure historian ikusi dut nire bideo eta pentsatu dut. Bueno, etorri zergatik ez, etorri nahi duzue nire zuzeneko, eta pixkate hitz egingo dugu bera zure musika buruz. Orduan, orainik, nor gehiago etorri da. Peio? Peio iritsia ya? Bai. No sé cómo va a funcionar esto, pero bueno, a ver cómo sale. Zer moduz, Peio? Kaixo, esko. Voy a ver si funciona esto. Bai, ni primera nago, baina barkatu ez dakit nola funtzionatzen da. A ver, a ver, barkatu, Pentsatzen dut pixkat. Bai, nik atzekoa fondo aldatuko pixka bat, Bai, hau da nire lehen aldiz bi personarekin, orduan ikusiko. Aplicar efectos visuales, ordagoaz. Bai. Bueno, está Bai, ondo da, está, hobeto. Bai, está. Hori da. Ok, guazen. Bueno, bai. Orduan, zer moduz? Pistola utziko, Zer moduz zaudete? Ondo. Zergat? Resaka pixka bat. Bai? Atzo kantatzera atera ginen, La txamarekin daban. Hori da. Juan nahi nuen, baina estatu batuetan nago aste honetan. Beri da. Vale. Estatu batuetakoa nongo azarazu, Scott? Mexiko berrikoa naiz. Badakizu non dagoen? Hegoaldean, ez da? California... Bai, ez da urruti. Texas eta Arizonan artean dago. Basu mortua da. Baina gaur oraindik Dallasan nago. Texasan nago. Dallasen zaude. Bai, aste honetan. Baina bihar bueltatuko naiz Euskal Herrira Donostiara. Oso. Duela zenbat etorri zinen? Zer? Duela zenbat etorri zinen? Bi aste. Ez, baina lehenago, Donostin, noizik zabe Donostin? Urte eta erdi etorri nintzen Euskal Herrira, eta bai. Eta, bueno, euskara ikastera. Eta orain, hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Bigarrena, joder. Bai, pixkanaka. Oso nogolatzen zara. Mi esker topean nago euskararekin, baina orduan. Bai, eta konstantzia. Justo irakaslea nahi. Bai? Euskara irakaslea. Benetan, nongoa zarazu? Donostiarra. Baina euskaldun berria zara ere bai, ezta? Ez. Euskaldun zarra. Euskaldun zarra zara, baina orain ikasten ari da. Ez bera irakaslea da. Ez, ni irakaslea. Hori da. Bueno, pixkaraka. Oso, irakaslea zara. Bai, ondo. Euskaltegian? Eta osoikoa ere konfunditzea horiek, irakaslea eta ikaslea, kontzekoa dira bitzak. Euskaltegian? Orduan non? Urumea euskaltegian. Benetan. Bai. Ez da urruti nire txeatik. Ez dago etxetik urruti? Bai. Bueno, Hombre, egun batean pasatuko. Beste urteren batean animatu, gurera. Hombre, noski, datorren urtean agian. Datorren urtean, bai. Ikusiko dugu. Orain zentro berria daukagu, horre Urbietak aldean. Sánchez toka, gutximera baina Urbietara. Bai, dakit non dagoen, Iazkian nago, Konstituzio plazan nago.
Bueno, Urumea eskola ona patrocina da. elkarrizketa hau. Bai. Zer, barkatu? Urumea patrocina elkarrizketa hau. Ah, bai. Bai. Oso ondo, bueno, zenbat denbora daukazue taldea bezala. Eta zer da talde- Marte Lasarte, zergatik Marte Lasarte barkatu izena hau, zer da? Venga, Borja, eman. Ja, espeio, bai, zizu, badizu galdera batzuk erantzuten zula. Esan un aurrekoan prestatu Bai. erantzun bat, baina ez dut prestatu. Bai, Marte Lasarte, erritmo oso tontoa da, baina zetorren pixka bat, justo momentu horretan bizi nintzen Lasarten, neska laguna betakoa da, eta trena hartzen nuen bidaietan, hor askotan, ideiekin eta bar, eta ideiak ziren pixka bat Marte, eta Borjarekin gelitzen nintzenean hasieran, beti gelitzen ginen Amaran, eta Amaratik Lasarterako bueltan, hori zen pixka bat, eta hor sortu zen abesti bat. Baina berez abesti baten izena zen. Ez zen talderen izena izan behar. Orduan horre managerrari bururatu zitzaion, proposatu zigun, eta esan zigun, ausarta bazarete, hau erabaki behar dezu, eta azkenean kasu egin genion. Beti fidatu garainako horren intuizioaz, gauza hauekin, eta genituen alternatibak ere ziren osonak, ez? Hori. Izen ona da. Gustatzen zaizu, esko? Bai. Baina... Baina... Ez zarela azten izenaz. Gelitzen zaizu, nolabait. Beste izen batzuk zailagoak dira, eta gu gainera gentozen beste proiektu batetik, Borja eta Biok eskakeitanetik, eta gure zenidei kostatu zitzaien pilo bat izena ikastea. Eta, hori da pixka bat. Musikako proiektua izenak zaiak dira aurkiteko, zaila da. Nire izena du nire proiektu musika Scott Zuniga, baina Nola itzen da? Scott Zuniga nire izena, Spotifyan. Scott Zuniga, baina azken lehen idea, 1000 idea daukaz nuen. Fue muy difícil decidir. Mi nombre, ya está, pero bueno, aurrelakoa da bizitza, ez da? Bai, alakoxia. Nola deskribatuko zuen musika orokorrean, adibidez? Barkatu irakaslea, barkatu nire euskera pixkat. Txarra da. Hori esan ditut, ni pentsatzen nuen ez ginela zenean, emititzen ari zinean ja. Hombre, zuzendu nire akatsak asko egiten ditu. Nola deskribatuko zenuke zure musika hitz gutxitan? A ber, oinarrian usteet, beste guztitan, beti izan dugu, besti bakoitzean, estilo desberdinak jorratzen ditugula, eta animatu gerala mugak ez jartzea besti bakoitzai. Egia da oinarrian guztietan dagola rock puntu bat esango nuke. Bai. Baina gero abesti batzutan elektronika nabariagoa da, beste batzutan popa gehiago ikusten da, eta ezakit. Estilo aldetik anitza, baina ezakit. Zerrak dio esan eba ezu, peio? Bai, ni anitza da, baina hau bai begiratu nun. Zer estilo, zer zan pixka bat gehien igual ja sintetizatzeko kostatu, hori indik ere zakik usaten, ez? Azkenean proiektu eklektikoa denean, entzuten badezu diskoa, abesti bakoitza da, ez? Bere itzarena eta bere emarena, ez? Eta horregun, kasu honetan, begiratu nun, noizi edo noiz pop edo horrelako zerbait izango litzateke. Noiz pop. Borjari ez zaio batera gustatzen horrela etiketa jartzea eta baina etiketekin ez dagoela eroso, baina 80ko hamarkadan eta justu igual rockarekin edo rock alternatibo edan duten abestiek gehiago dute antza horrekin, baina karo. Egia sartzen badiozu, drum and bass, ez dakit, beste herri bat igual hip-hoperoagoa, batean dakatu ere spoken word, bizka denetari dago, igual gustatzen zaizkigun estiloak, eta igual justu Borja eta Bion artean, komunean ditugun horiek dira pixka bat. Oso, ondo. Marte Lasarterekin hitz egiten dugu, hau da azken nota, kaixuzkotekin, eta pixka entzungo dugu. Hau da Marte Lasarte, abesti izan dugu. Marte Lasarterekin, guazen! Marte Lasarte. Hori da.
arte, lasarte bi. Yes. Hombre, zure música es fácil de escuchar, ¿ah? Bai, zer? Fácil de escuchar. Entzuteko erraza da. Bai. Entzuteko erraza da, zure musika. Oso ona da. Bueno, musika The Killers bezala, nire ustez asko gustatzen zait The Killers. Eta The Bravery gustatzen zaizue, The Bravery. Zut ezagutzen? No, zaharra da. Eta Interpol noski. Interpol ezagutzen? No, zaharra da. Eta Interpol noski. Interpol... Oazen, barkatu, okei. Lasaizkot. Zergatik kantatzen ari zarete euskeraz? Eta, gaztelaniaz ere bai batzuetan ere, ez? Batzuetan bai. Baina normalki euskeraz, ezta? Bai, normalean euskeraz. Zergatik garrantzitsua da zuentzat euskeraz kantatzera? Nik uste dut, parte batetik bada naturala, niri euskara pila gustatzen zait ere, entzuteko eta bar, baina, gero egia da, noiz bat hitz egin dugu, eta kontaz, eta gu, txikiratik, deredura jungarenok, eta guk ez badego egiten musika euskeraz, eta ginork egingo duen, eta horre bat zegoen hori. Nik uste dut euskerak hartu behar dituela abizirauteko aldituen espazio guztiak, ez bakarri musikan, kalean eta bar. Eta, beti saiatu ez horrela ateratzen zait, ez? Baina saiatzen naiz batez ere euskeraz kantatzen hau dena, ez? Eta bere biziko garantzia du horregatik, ez? Guk ez badegu egiten, nork egingo du, ez? Bestela. Eta ja bestea. Eta zu, Borja? Baina gustatzen zait, ez? Bai, noski. Ez gara, ez dakago hortok bat horrekin, eta ez gara egoskorrak, batzutan bai, baina ez da, porkabezoneria esaten dena gazteleraz. Bai, gustatzen zait, natural ere egiten zaigu, eta are gehiago, gazteleraz eta ingeles utxean egiteak, ez dakit nik, hori egingo litzaidaken niri arraro, bai. Baina badago, hemen entzun ditugun talde gehienak ere bai, edo askok egin dute autua euskeraz egiteko, eta batzutan bai da erabaki bat, ez? Zuk esan dezuna peio guk ez badegu egiten, zeinek egingo du. Euskeraz, eta azkenean musikak badaka funtzio hori edo almen hori emozioetatik iristen dela, eta euskerarekiko dakan erlazioa jende askok eta bakarrik musikaren gatik batzutan. Badago, euskera bere bizitzan ez duna erabiltzen dea, eta gero musika entzuten duna. Bai da herramienta bat euskerarentzako, hemengo musika taldeek beraz egitea. Orduan, Peioren kasuan berak idazitu letrak, bere bizitzaren zati bat euskera egiten du, eta beretzako naturala da euskera idaztea, baina badago hor erabaki bat. Bai, erabakia da, baina hala ere, ez da erabaki antinatura bat ere, hori esan nahi nuen, pixkat hori ere, horrela delako ez, eta hizkuntzak ere askotan ematen du, euskara dagoela pixka kondenatuta mundu akademikora, edo eskoletara, eta pixka bat hori ez, orain dagoen egoeragatik eta emozioekin lotura du, ez? Nik askotan ere ikaslei, lehen aipatu ez, irakasen nintzela, baina ikaslei askotan esaten diet, ez? Edo komentatu izan dugu askotan euskaltegian, euskeraz barre egiten da, euskeraz ondo pasatzen duzu, musikarekin, esan nahi, eta euskeraz egin aldira mila historio, ez? Eta hor penalitzateke, igual asko uniformizatzen ari den, ez? Mundu honetan, ematen du ingelesak bakarrik emango izula, ez? Edo, Madrilera joan izan geanean ere, Borja, horatzen zea, esaten ziguten, ez du bizi nahi zuen musikaz, igual horretarako,
asko lagunduko lizueke gazteraz egitea, ez? Nik uste originaltasun puntu bat ere galduko genukela guk, eta batez ere, autua, guztiz merkantilista baldin bada, ez? Zentzu horretan, pasioarekin badu zer ikusia, natural ikuste horrekin ere egon behar du lotuta, orduan, ez dakit, hori da pixka bat, baina, ez da autu guztiz arrazionala, esan dizuan moduan, baina badu arrazionalitate parte bat. Interesgarria da. Zein da zure ametsan diena musikan taldea entzat? Musika taldea... Dream Big. Ametsa. Baina da tipo, jo nahi de Glastonburyn. Adibidez, ez? Baina taldearen helburua. Taldearen helburua. Ez dugu jarri, eskot. Zintzoki, ez dugu jarri helburu bat. Peiotan nik daramagu musikalkarekin egiten ez dakitzen bat urte. Txikitatik. Gaztetak, 17 urte ditugunetik, orduan. Ja gehiago bilakatu da ohitura bat, eta ez dago, egia da ez dakagula horrela helmuga bat. Aurreko proiektua bukatu zen, eta biek jarraitu nahi genuen musika egiten, eta hortan jarraitzen dugu. Eta bidea orain arte polita izan da, eta usteet bidean disfrutatzen dugula. Eta egia da, segurazki ez genuela imaginatuko iritsiko ginala leku batzutara iritsi gera, eta berri gauten duen, eta nora eramaten gaitun bide horrek. Baina egia da, ez dakagula horrela ez daudela helburu finkoak. Oso, no? Bueno, hau da Kaixo Scott azken nota, Marte Lasarterekin hitz egiten ari gara, hau da Basa Mortura, bera abestia. Euskoti irratian, guaz, non dago sonua. Pelota. Horita da. Sentitzen ari naiz, musika. Poze naiz. Zegona. Bai, Lauro gena, Horita da. Lagunak, nor dira gure influenzioak, como musikako influenziak nor dira? Horregatik musikai... Nik asko ez dakit, Borja, zure influenziak, entzuten ari naiz, abesti honetan... Norberak bere dauka, baina... Polita da. Hemen adibidez, ez dakit, Pix, ez dakit, hemen abesti honekin nuke jakingo ondo, baina Cage the Elephant izan daiteke abesti honetan gehien eragin duena. Cage the Elephant taldea estatu batu arrar, Cage the Elephant? Cage the Elephant, bai. Oh, Cage the Elephant, bai. Barkatu. Cage the Elephant, Cage the Elephant, onak dira. Hori, eta bai, gainera dakate estilo bat roka eta popa, asko, pop roka da, azken finean. Eta asko gustatzen zait taldea, bai energia aldetik, asko inspiratu zidan abesti horretan. Baina, gero azken aldian, baina azken urteetan asko entzun dut Fontaines DC, Irlandar talde bat. Nola doi izena? Fontaines DC. Noski. Asko gustatzen zait Fontaines DC. Bai, Fontaines asko gero beste talde bat, Borjari Kriston Txapak sartu dizkio talde honekin. Eta jardak, asko gustatzen zait, jardak. Pixka bat, orbita britanikotik, britishetik, asko britaniko irlandesetik, asko anglosajoitik, asko entzun dut.
Eta Borja... Ezak, kostatzen zait. Borja kontatzen zidan, a ber, The 1975 ere. 1975, Zaio talde hori, nik abesti batzuk gustuko ditut eta, baina ez da adibidez igual nire referente nagusia, baina egia da igual nik entzuten nuen musikarekin eta berak entzuten zuenarekin igual gehien konektatzen dugun espazioa, igual. Batzuten musika zuzbernia entzuten dugu, eta Martin Lasarte denaren hortik ere oso urruti, baina bueno, beti pentsatzen dut oso urruti dauden taletatik ere bai batzutan influentziak hartzen ditugula, eta errepente agertzen direla pintzela da puntual batzuk hor, orbita oso urrun batzutatik, ezakit. Bai, adibidez asko gustatzen zaitere Gorillaz taldea, eta hauek adibidez, gomendatzen una, ez? Osea, igual ireki ziguten pixka bat, eta jaskak itanen ere, asko entzuten un hori, horrek ere eragin zidan asko. Eta hori ez, abesti bakoitzak mundu badakar, ez? Eta hori ditzen ze guapoena, hor, igual, Gorillazekin, ez? Eta pixka asmoa da beti proiektu bat ateratzen dagunean, gustatzen zaizkigun gauza guzti horiek ere sartu alizatea, ez? Oso ondo. Bueno, ping-pong. Prest zaudete, zatie garantzitsua da nire elkarizketak, ping-pong. Paralela, beste bat. Baina, zu lehenengo pelo eta gero Borja, bale? Hori, bai. Lehenengo pelo, peio, zer da? Pello. Barkatu, peio. Lase. Txuleta ala arrain parian. Nola? Txuleta ala arrain parian. Txuleta. Pintxoak ala hamburgerrak. Pintxoak. Baina zein pintxo? Tortilla. Patata tortilla. Noski, McDonald's ala Burger King. Ez bat ez bestea. Nire bai. Marmitakoa ala txipiroiak. Nola? Marmitakoa ala txipiroiak. Bueno, txipiroiak plantxan badira... Txipiroiak plantxan. Txipiroiak plantxan, bale. Olagarroa ala bakaiagoa. Olagarroa. Noski, Ondartza ala mendia. Mendia, itxein, Denak esan behar ditut nik eta gero Borjak, edo... Bai. Bale, orain nik, dira. Ondartza ala mendia? Azken aldian mendi gehiago, baina nire ondartzakoa izan naiz. Donostiarra. Azken aldian mendi gehiago. TikTok ala Instagram. Instagram zuretzat. TikTok ez daukagu. Ez daukazue TikTok, ikusi. Ez daukagu TikTokik, ez. No, normala. Baserriko bizitza ala iriko bizitza. Baserriko bizitza ala iriko bizitza, nik kalekumea. Iriko bizitza. Iriko bizitza. Bai. Hombre, oso zaila da. Athletic Club ala Erreala. Erreala. Eta azkenean Olentzero ala Santa Claus. Zer, Santa Claus, igual. Santa Claus, zu? Olentzero. Hombre, iba a decir. Olentzero. Lehenengoa izan dute Santa Claus. Aldera horiek ere. Hombre, egun batean norbait izango da Santa Claus. Ok, guazen, Borja, prest? Bai. Txuleta ala arrain parian zuretzat zen. Txuleta. Txuleta zure, bai, Pintxoak ala hamburgerrak. Hamburguesak, Okay. Hor bai. Hombre, normalki jende zandik pintxoak, baina zu desperdina zara, oso ondo. McDonald's ala Burger King, zein hamburguesa? Zakit aspaldi zituela probatzen, baina jandi detenean izan da gehiago McDonald's egia esan. McDonald's, oso ondo. Marmitakoa... Zakit aspaldi zituela probatzen, baina jandi detenean izan da gehiago McDonald's egia esan. McDonald's, oso ondo. Marmitakoa... Horita da. Sentitzen ari naiz musika.